Gurekin dugu Peio Otxandiano, EH Bilduko programa zuzendaria, egunon Peio. Egunon bai. Entzun dugu hezkuntzarako egin duzuen proposamenaren laburpena, lerroburuetako bat aipatu dugu publiko eta itunpekoeken dagoen sistema edo banaketa horrekin amaitzea, finantzaketa publikoa 100%an ikastetxe guztientzat konpromiso batzuk hartzearen truke hitzarmen bat sinatuz, hori da laburrean proposatzen duzuena. Zer konpromiso lirateke? Bueno, konpromiso hoiek nolabait jasotze dituzte titulartasunarekin zerikusia daukaten esparru nagusiak, ez? Eta osartzen da eskola eskaintzaren programazioa, matrikulazioa nolabait bateratuko litzateke eta prozedura bat arautuko litzateke matrikulazio hori egiteko eta horrekin batera baita ere badaude bestelako konpromisoak, ez? Kurrikulumari dagokionez, hizkuntzari dagokionez, genero berdintasunari dagokionez, laikotasunari dagokionez eta bar, ez? Nolabait sistema publiko batek bermatu behar ditu eskubideak, ez? Guk euskal hezkuntza sistema publiko burujabe bezala definitzen dugun pixkat helburu estrategiko hori horrek adierazten du hezkuntza oinarritzen dugula eskubidetan. Eskubide horiek bermatzen baldin baditu ikastetxe batek, ba nolabait publikotzat kontsideratu beharko litzateke. Bere izaera juridikoa bat edo bestea izan daiteke kooperatiba bat, izan daiteke fundazio bat, izan daiteke administrazioan beko eskola publiko bat. Kuotarik ezingo lukete kobratu finantzak eta publikoa jasotzen duten ikastetxe horiek, baina orain zenio moduan euren izaera mantenduko lukete. Zuek uste duzu honekin hautsiko dela hainbat herritan eta nahiko gordin bizi den itunpeko publiko gatazka? Bueno, guk uste du hori dela klabetako, ez? Eta bizka proposamenaren muinan badago hori, ez? Honen oinarrian dagoena da pixkat indarrak bateatzearen pixkat ideia, ez? Uste dugu urte gehiegi daramatzagula biribil gune baten bueltaka eta pixkat helburu eta desira parekoak euskagunon arteko gatazka honek eramaten gaituela gure indar gaitasunak o gure herri gaitasunak pixkat anulatzera, ez? Eta badela ordua jauzi bat emateko. Eta euskal hezkuntzaren eraikuntza historikoan beste fase bat abiarazteko. Eta zentzuetan guk baldintza ikusten ditugu. Badagolako nolabait tradizio bat, ez? Euskal Herrian bizkat autoeraketa, autoantolaketa eta hortik hezkuntzareki duena eta horrek ibilbide hori oso emankorra izan da historikoki eta gauza asko jarri ditu mai gainean. Eta badago baita zen berdintzale importante bat, ez? Azkenengo urteetan batez ere klase eta jatorriagatiko segregazioak sortu dituen desoreka jarri dituen mai gainean eta adierazi duena hezkuntza sistemak badauzkala ekitate eta aukera berdintasun falta lazgarri bat, ez? Sortzen duela, ez berak hezkuntza sistemak igual erreproduzitzen dituela desoreka horiek eta horri soluzio bat eman bazaiola, ez? Hain zuzen segregazio hori aurre egiteko eta barkatu moztea premia berezia dituzten ikasleak modu orekatuan banatzea eta ikasle zein familien ikastetxe aukeratzeko aukera ere gordetzea jasotzen ditu testuak, nola uztartu litezke horiek? Bueno, hori zentzu hortan gure ustez oso erabilgarria zaigu Kataluniak otsailean onartu zuen dekretua, ez? Katalunian legea 2009an egin zen, baina iragan hamarraldian gertatu zena zen, leku guztietan bezala, jaiotza tasaren beherakada, beraz krisi demografikoa eta migrazio fluxuen gorakada izugarri bat, ez? Da, bi faktore horien ondorioz han ere badago segregazioaren arazoa. Eta justu horri soluzio bat emateko eta hor eskuartze eraginkor bat egiteko onartu zen otsailean dekretu bat. Dekretu horrek egiten duena da eskola eskaintzaren planifikazioa arautu eta prozedura zehatz bat planteatu, behar berezi eta behar espezifikoa dauzkaten ikasleak eskoletan nola matrikulatu planteatzeko eta planteatzen ditu organoak kudeaketa hori egiteko eta organo lokalak non udalek daukaten egin behar den esku hartze komunitario hortarako lidergo paper bat, ez? Beraz gure ustez oso zorteko gara nolabait prozedura hori gure ustez erreferentziala dena baina martxan dagoelako, onartua dagoelako eta aplikatzen ari derago Katalunian. Hortik segurazki asko ikasi dezakegu. Eta hori esan da, esan behar da segregazioaren arazoa litzateke lasoik horrela konponduko. Azken finean, segregazio egoerak eskoletan ematen dienak, eskolaz kanpo ere luzatzen dielako. Eta beraz honek esku hartze zabalago bat eskatzen duela, ez? Eta hain justu hortarako planteatzen duguna da, maila lokalean, tokiko eskalan, behar ditugula hezkuntza proiektu integralak.
eta behar ditugula gure baliabide komunitario guztia aktibatu eta koordinatu. Gizarte zerbitzuak, osasun zerbitzuak, udal zerbitzuak, eskolen pizkatez baliabideak, era koordinatuan, ez, lan egin behar dutela, ba, bueno, ba, umen eta ikasleen hezkuntza prozesua ez dela komugatzen soilik eskola formalera, eskolaz kanpoko bizitako esparru guztietara, ez, zabaltzen delako, ez, eta ikasle horiek nahiz eta modu orekatuan banatu ikastetxetan, ba, ikastetxetatik, edo eskola orduetatik kanpo, beraien getoetara bueltatzen dielako, ez, beraz, egoera hau, bueno, komplexua da, eta eskatzen du eskuartze sakon bat. Ez dauka soluziorik egun batetik bestela. Prozesu baten emaitza izan beharko da. Baina orain arte ez bezalako eskuartze efektibo bat egiteko ordua dela deritu. Eta kontratazioari dagokionez, lan eskaintza publikoak dira sektore publikoaren oinarri itunpekoan ez, horre aldaketa proposatzen duzue? Bueno, segurazki hau bada, nolabait bat egite eskenatoki batera modu estruktural baten eraman ezin daiteken titulartasunaren aspektu bat, ez? Baina hori horrela izan da ere, uste dugu modu pragmatikoan bideak badaudela hortarako, ez? Kontutan izan behar dugu gainera datozen urteetan, bueno, ba, langile asko jubilatuko diela, ikasle edo jaiotza tasaren beherakada izugarri bat ikusten ari garela eta proiezioa diote horrela jarraituko duela, eta beraz badaukagu aukera bat, eta aukera da eskola mapa berantolatzekoa. Eta ikusteko zer ratio nahi ditugun eskoletan, ikasgeletan, zenbat irakasle behar dien, eta zenbat eskola behar dire. Eta helburua da, irakasleak eta hezkuntza langileak errotzea beraien gertuko eskoletan, ba, hain justu, ba, ikastetxetako hezkuntza proiektuak kalitatez garatu aldaitezen, eta beraien lan baldintzak duindu eta iraunkortzea. Hori egiteko egin behar da sistemaren prospekzio integral bat, eta ikusi behar da ze modutan daukagun aukera datozen urteetan, ba hori, helburu hortarantz bidea egiteko, ez? Guk uste dugu badaudela hortarako aukerak eta bueno, ba krisi demografiko hau aldi berean aukera bat ere badela hortara. Beste lerroburua agian eta zuen proposamenaren orokortasunaz ari naiz, EH Bilduri lehen ere gehiagotan entzun izan den dioguna da, hizkuntza eredu bakarrera egin behar dela, alegia murgiltze eredua euskara oinarri duena. Argi dago, ereduek ez dutela euskalduntzea bermatzen, hori diote datuek, baina ereduen sistema hau aldatzeko ba aldago oinarri zabalik? Bueno, ba, ikusi beharko da, ez? Eta goi mailako eztabaida bat egin beharko da, ez? Guk arazo bi ikusten ditugu. Eta nik uste dut denok interpretatzen gaituzte la arazo hauek, ez? Lehena da da honeko jakina dena eta da hizkuntza ereduek dela euskalduntzen. Eta legea markatzen dituen irteera profilak ez diela erdiesten. Eta beraz arazoa daukagu eta gainera azkeneko ikerketek esatu dutena da ez dela soilik topea jodu, baizik eta atzeraldi baten gaude. Hau da, hizkuntza gaitasunetan atzera egiten ari garela eta eskola eremuan euskararen erabileran ere atzera egiten ari garela. Hau esan da, argi eta garbi daukagu, denok badakiguna, eta da, eskolak soilik ezin duela. Baina hori horrela izan da ere, nabarmena da, eskolan euskararekin eta hizkuntzarekin ereduekin arazo bat daukagula. Eta bigarna bada, gizartean daukagun elkar bizitza arazo bat. Ez, planteatzen ari da gure ustez ofensiba politiko-judizial bat euskararen kontra. Eta esaten ari da, batzuen diskursoa, batzuek instalatu nahi duten diskursoa da, euskal hiztunok, euskal hiztun ez direnen eskubideak urratzen ditugula, ez? Da, alderrebesko mundu bat, ez, plantatzen digute, ez, justu kontrakoa da gertatzen dena. Gaur da eguna, nire alabak, 6 urte euskan nire alabak, euskararen legea onartuta 40 urtera, osakidetzan euskara zartatu ezin duena, ez? Eta beraz, nola konpontzen da elkarbizitza arazori? Konpontzen da, gutxienik hemen ofiziala diren bi hizkuntzak hitz egin da menperatuz euskal herritar guztiak, ez? Eta zein da otarako eredurik edo biderik eraginkorrena. Bueno, ba hori da egin behar den, eztabaida, ez? Nola bermatzen dugu derrigorrezko eskolaldiaren ondoren ikasle guztiak izatea euskaldun eleaniztunak. Bueno, guztu demostratua dagoela hortarako biderik eraginkorrena murgiltze eredu orokortua dela. Baina guk ez daukagu marra gorririk eztabaida honetan eta prest gaude eztabaida emateko. Orain, nik uste dut arazoek denok interpelatzen gaituztela eta denok gaudela behartuak
konponbidea mai gaina jartzela eta gero agoi mailako eztabaida bat egitera. Eztabaida aipatzen zenuen, berriz ere moztu egingo dizut, baina denbora ere ez daukagu bai. Sobera eta zehazte aldera. Iñigo Urkullu lehendakariak osteguneko saioan EH Bildu aipatu gabe, baina esan zuen hezkuntza lege berria datorren urterako onartzeko asmoa dagoela, alegia aurreratu egin zuen epe hori. Horrek esan nahi du hizketan ari zaretela, ikusten duzuela akordiorako oinarriren bat izan litekela behintzat Eusko Alderdi Jeltzalaren eta EH Bilduren artean? Ba, lehengo eta behin esango dut, ez dakit oso inteligente izan den iragarpen hori. Hogeita irutik, hogeita bira horrela. Zerraitik, bueno, ikusten dugu momentu enten eskuntza itzarmen malantzeko fasean kobeta. Eta honek eskatzen duela fase bakoitza ondo egitea eta ondo garatzea, ez? Prozesua komplejoa da. Badakigu nondik gatozen eta ze gatazka honen historikoki alor hontan. Eta beraz honek eskatzen du goi mailako gobernantza kolaboratiboarik eta bat. Eta hemen nora iritsi nahi den bezain importantea da bide horik nola egingo den. Eta prozesu honek eskatzen du konfidantzak eraikitzea, jentea entzuna sentiaraztea. Eta ez da aldez aurretik erabakita dagoen zerbait komunikatzea, hori ez da jendea parte egitea, ez? Beraz, zentzu hortan, uste dut horrek ansiedade bat gehitu dezakera eta mesfidantzak areagotzen dituela, beraz, ez dakarra ezer honik. Elburua ez da eskuntza itarmen bat azkarra egitea, bezik, ondo egitea. Eta zentzu hortan, ba, nik uste dut gaudela eskuntza itarmen bat lantzeko momentuan. Eta hortarako, lehen gotan, entzun bada, bakoitza zer daugan esateko, zentzu den jertaren proposamenak, eskuntza eraginak, sindikatuenak, gainontzeko alderdi politikoenak, eta bat. Bai sumatzen duguna da, badagoela, konstientzia bat, eta da, mehatxuak oso handiak direla. Eta bai faktore demografikoa gatik, eta bar, eskuntza sistema kolapsoaren atarian egon daitekela, eta beraz, esku hartu behar dela. Eta ez dela aski azaleko reforma batzuekin, baizik eta sakoneko edo strukturalak diren eraldaketa batzuei heldu behar diegula epe laburra. Dugu hori, kostientzia hori denot daukagula. Eta gila aldi berean, bueno, badaudele konzeptu klabe batzuk, ez azken dengo urteetan, ba, bidea egit dutenak, eta norain neko partekatua diren. Badagola lurzoru partekatu bat, ez? Eta beraz, ukarki daukagu, eta hala esan dugu, hau dela momentu da eskuntza itzarmen bat saiatzeko, eskuntza itzarmen bat osatzeko. Eta gure predispozizio guztia da, daukagula, elkarrezketarako eta adostasunetara iriste. Pei Otxandiano, EH Bilduko programa zuzendaria, eskerrik asko zuen proposamena hemen aletzeagatik, gure mikrofonetan ziur urrengo egunetan ere emango duela zer esana eta jasoko ditugu hemen. Euskadi Irratian beste eragileek ere esateko dituztenak, asko eskertzen dizugu igande hona igaro. Eskerrik asko zuen, mi esker, agur. Goiz Kronika.